Maider Barañano naiz eta bueno, ba, ikerketa proiektu honen bidez aztertu nahi dudana da konfinamenduan zehar sortutako zaintza sareak zergaitik sortzen diren eta ze faktorek egiten duten denboran irautea. Orduan, bueno, abiatzen naiz apur bat pentsatzetik zaintza sare hauek ez direla ezerezean sortzen, baizik eta badaudela aurretiaz, ba bueno, harreman batzuk, kapital batzuk eta botere batzuk finean, ba hor mobilizatu egiten direnak zaintza sare hauek sortzeko eta bueno, ba helburua litzateke faktore horiek zein izan diren aztertzea, izan ere ba bueno, komunitate hauetan horrelako zaintza sareak sortzeko faktoreak zein diren aztertzea interesgarria iruditzen zait, ba bueno, azkenean horrelako gizarte mugimenduak direnak edo gizarte antolaketarako formak errazteko baliabideak direlako eta kasu honetan espezifikoki zaintza sareei dagokionez, ba bueno, agian ulertzen hasi algarelako edo COVID-19-aren krisiarekin eta zaintza krisiaren areagotzearekin uler dezakegulako nola zaintza eta zaintza batez ere komunitatearen eta estatuaren bidez izan daitekeen demokratizaziorako forma bat eta azken finean biztanleria berdintzeko erabat.